zu gero beste batan eskubialdea eta beste bat hemen ezkerretarte. Mitxel, Txema, etorri laguntzera. Eta sagrarizio gestatatu zuen zen? Ez da itzerdirik ere. Ara, eta aste osoa darama esanat, ze zapata batzuk elitzaizkiokela bate gaizki etorriko, eta batidora bat ere ikusi duela, eta... Koitxedie! Baina hori ez da okerrena. Ara, gaur goizean jaiki orduko, hasi zait, eta zeunda gaur, eta ni, normal, azaroak 30, ezer jakin espanu ez. Hazi muturrekin geratu den etxean. Sagra gaxoa bida, nik urtero goizan goizetik ditzen dio zorionak emateko, eta urten usteko duen naizela gogoratu. Ona, egongoa ba. Ai, Ina, eta erregaloa, non da representante hori kamisaiak hain merke saltzen dituen? Zain, Patxi? Baina Patxi? Patxi da, ze? Patxi, zen izango da ba. Ui, baina balda muntuan gizon horrek egiten ez duenik. Aizu, Ros. Zer? Besterik ezpada zorionak emateko deituko bainio. Inazio Mari, honin jokan ez ez, Ez, egia. Deituz gero, sorpresa guztia galduko da. Eta gaina, orain kanta esan edatu behar dugu. Claro! Egartu mikroak. Ui, Jesus! Botako izuet olako bat. Txas, jazta. Ia, nola? Bai, izkubitara, hola, txas. Sagrario zara, emakume alai eta katxonda. Baino zinen eguna gaur da. Eta hementxe bulegonetan prestatuko dugu festa zuretza, izango duzu sorpresa. Izindu eta ikusi, zure eguna da. Ta guk ospatuko dugu Ekatzazu txampaina. Eta hementxe bulegonetan prestatuko dugu festa zuretza, izango duzu sorpresa. Ekarretazu daukazu martxa, dudubi, da-da-ba-da-da, askatu melea dantza. Gure bihotza ematen zugu, dudubi, da-da-ba-da-da, ta urteak astu ezatzu. Nahi duzuna egizu, Inazio Mariki, motorra hartu ezazuta zoazpetarekin. Eta gurekin, Edo nerekin, juerga eta jaia egingo dugu, altzakiona eman diguzu. eta urte bat gehiago baduzu zurekin. Gaztea zara, Zara izan da, zure bostaxola, denekaz pasa, zu bezalakorik ez da. Gaztea zara, zara izan da, zure bostaxola, denekaz pasa, zu bezalakorik. Mundu hontan ez da, zu bezalakorik. Mundu hontan ez da. Eta Mari gustatuko xako gola. Opa, ze moduz? Arraioa, Patxi, uste genuen etzinela salduko. Ez du, ni berbakoa naz, Joli. Eta ganera gauza honek ikusteko tranquilidadea berra. A ber. Bai, baina moitu, ze ama etorri baino lehen gauza asko inberritu eta kanta berriz ensaiatu behar deuzen, nahiko desastre atera. Bai. A ber. Ai, ze gauza polita. Tza. Hau amai asko gustatuko zaio. Aia, ni probatuko. Bai, probatu ze gauza honek jantzita asko irabezten da. Jantzike? Bai. Bueno, urrengo, a ber. Ina, hau zuretzako. Hori amantzatet zaitezko. Hau da, Carlos. Ez dakite. Nik gio gustatzen zikitola puntillatakoak eta amantzatet. Zer iruditen jatzu, Ai, oso polita. Venga, ba, jantzize, bai. Pase modelo bat egingo dugu ontxe bertan, bai. Hobeto ikusteko kamisoia. Bai, erabat. Vale. A ber. Ai, Jesus. Ai! Ui!
A ber, hasi Begoñi. Itxasu bat, dotore panteriken. Ia. Modelo erakarpena. Razozko modeloa da hau, Alenzoneko puntillakaz. Oi, beko puntillak. Total polita. Aurreko partea nervios landuta dago gerriraino. Eta oso modelo aproposa da senarraren aurrean erabiltzeko edo lagun guztiei enbidien moteko. Orain, Ina eta Carlos. Modelo fantasia bat eta bi. Ona hemen, pijama eta kamisoi lodiak. Franelazkoak, negurako espresamentien asmatuak. Pijamak, bi zati daukaz. Goiko partia eta beko partia. Seguramente errezago jasteko izango da, Granatia da, arpegiaren neguko kolore zuri alegratzeko. Kamisoia barriz, berdea da, hogean alaitazu gehiago ipitxeko. Ai, Carlos. Ze sexy dauzun, Ez da ginik gerrutze paseko dan, Bueno, orain... ez da? Modelo koiteue. Modelo hau, razozkoa da be, salmoi kolorezkoa. Orain, modan dagoen kolorea da, Valencien puntillas eginda dago eta hau bai modelo aproposa atzoen. Oso kanezu polita dauka. Bai, egitea. Borobilduta eta pieza txiki-txikiakaz eginda bata besteagaz. Oso ondo pasita. Nik uste Hau, ez da? Hau. Bueno, eta zenbat balio du? Hau erregalatuko diogu orduan, ez da? Bai, nipeza dut hori, bai. Zenbat? Bueno, kamisoi honek primerakoak dira, Bai. Baina zuek ja familiko bezalakoa zarien lez, prezio espezial bat. Ia, itxi gora bera, 12.000 pela. 12.000 pela? Baina. Tira, hemen 6.500 jartzen du, favorez. Bai, klaro, baina zu ez dozu kontutan hartzen, IVA ordaindu behar doala, IRPF be bai, Hacienda be bai, autopistie be bai, gasolinie be bai, nire komisioa, eta ganera, aparte, Inaren komisioa. Inaren komisioa? Ai, negoziante zikin hori. Gastuak beste. Bai, horregatik zen nalako empeño amari kamisoi bat erosi behar geniolata. Egunon. Ina. No sartu zea. Ai, ongo. Gorde, kendu hau. Atera. Ezin du, Eta eza jozu ezakitzen zerbait kontatu jozu, bialdu zazuen kargu batetara, eta ez zer kontatu, Vale, konforme. Apa, Sagra, zer da, Ole, hementxe, periodikoa irakurri nahian nebilen. Ze ba, Ez horoskopoa begiratzeagatik. Eta zer jartzeizu? Begira, irakurri zaiazu, ze ez detondo ikusten. Zu zesin notakoa ze, Ez altzea gogoratzen. Ez. Azarokoa. Azaroak 30-koa. Bai. Ta ze egun da gaur, Inazio? Gaur 30, ze ba? Hori. Azaroak 30-koa. Kalkulatu, ze oain dela 62 bat urte. Oseak ez Sagitario. Bai. Aizu, Inazio, gaurko periodikoa izangoa ba. Bai, azaroak 30-koa, zeatik? Ez, zergatik. Ea, Sagitario. Etzazu ariketa fisiku gogorregirik egin. Dirua, etzazu gastu esageraturik egin. Hala, utzi. Oiek ez du ezarra esmatzen da. En fin. Aizu, Inazio Mari. Ze? Zu ze unetako zara? Ni martxoaren bostekua, ze ba? Ez, gogoratzeagatik. Gaina, apunta ingoet. Ze oso tristea da ba. Zure urte betetze egunaz inorrez gogoratzia. Baina itxoen tori papera, bestela zuen borratu ingo zaizu. Alpa, Sagra? Zer da bimba? Hementxe, Inazio Mariren urte betetzea noiz den apuntatzen, gogoratzeagatik. Apunte neuri ebe. 6 de julio, San Fermin bezperakue. Akordoko azton? Bai, ni bai. Ui, ama, zer moduz? Aizu, ama, egingo altzeridak mesede bat. Ara, eramango altzen nuke paketetxo hau postaku txatilera. Favorez. Bai, korreoseta. Bai. Total. Bueno, gero arte, Sagra. Bai.
Eskerrak. Ez dakit disgustua sorpresarekin joango ote zaion. Bueno, tira, moitu egin behar, goza pilo bat egin behar ditugu oraindik eta... Ara, hemen du gure Kasiano. Eskerrak atzeko atetik sartu dela. Bestela amak ikusi izan balue sorpresa beste zer. Idea badaukat. Neska mutileri, aleluia. Neska mutileri, aleluia. Bakardadean triste, bizi den ugari, alaitutzeagatik, ari naiz kantari. Esaten dio triste, aurkitzen danari, laguna eskaiozu, San Antoniori. Laguna eskaiozu, San Antoniori. Neska mutileri, aleluia. Neska mutileri, aleluia. Bakardadean triste, bizi den ugari, alaitutzeagatik, ari naiz kantari. Esaten dio triste, aurkitzen danari, laguna eskaiozu, San Antoniori. Laguna eskaiozu, San Antoniori. Neska mutileri, aleluia. Neska mutileri, aleluia. Itxaropena eman zure buruari, santuak egingo du, hainbeste mirari. Eskainitzerakoan irumezasari, laguna eskaiozu, San Antoniori. Laguna eskaiozu, San Antoniori. Neska mutileri, aleluia. Neska mutileri, aleluia. Iritsi bada zure, ez da egun hori, agurregin diozu, bakardadeari. Bizitatxo bat egin, bai urkiolari, eskerrak ematen da San Antoniori. Eskerrak ematen da San Antoniori. Oso ondo, Kasiano. Ederto.
Zu, Carlos, zuta bio joan behar dugu ja, Rosengana. Patzun, tira bego, landu da zua batzera botatzen. Ai, Ros, Inazio Marizelako ideia honek jauen, Bai, neska. Amari ondoko ilusengo di argazki horrek. Bueno, hemen gehala, kamera presta aldago. Gerira, hortxe. Fenomeno... Bueno, bai, baina zengo deu. Betiko argazki tradizionala. Baina bestela zer? Errose izekon, Carlosek, ez dakinat, zoza originaltasun gitzago. Zagarraren zadon. Bai, baina zer? Badakit, begira, zue jarri errenkaran, tamainaren arabera, Bai. tartetxo, ustak hori patxieta jarriai, tamainaren arabera. Eta anuntza begiratuko du, besuak zabalitz eta keinu bat eginez kamerari. Vale. Utzin dimen. Keinua, horrela? Hoxe. Adan. Baina zeinek atera behar digu argazkia? Joder, Nik aterako izet. Ez, Carlos, ez, zuk argazkian atera behar dezu. Hemen naiz, Etorri naizela bueltan. Jode, guentxe bai harrapatu gaitu da. Zozer pentsatu behar du, zozer esan bizako. Ba, beko tabernara juteko, esaiozue? Han sobre bat dagoela. Sobre? Ze sobre? Zilikoen kokolu hori. Ama, ara, beko tabernan, sobre bat utzi didate, jasoko altzen idake favorez. Baina ze sobre? Bai, enkargu bat, eta geho beste bat, eta geho beste bat. Baina geho hori bai, amarekin istadetaile bate. Ba, gaur sikiera. Ze, guen da. Bai, bidea libre. Tira, orain presak ebil behar dugu, gauza pilo bat egin behar dituguta, korri! Udazkena zen, jauna. Ni, oian bide batetin indoan, trallarallarallarallara. Neska gazte bat ikusi nuenean, nere gana zetorrela. Begira zein dagoen hemen. Zu zara lagun. Bai, nire laguna, sekula izan duan lagunik onena. Zer egiten duk hemen? Zeme ikustera etorrita. Kuria, ondo janda dagoen ikustera etorria naiz. Frantziako espataririk onen naiz. Zertarako ematen dirazu hartu. Koitu! Baina ez da bizkauna, arrezatu! Uste dut olenak egin duela! Baina... Lasai, Sagrario. Isto. Lasai. Zer da? Antzerki. Ai, Jesus! Ensaio bat. Bueno. Ai, ama, ze justo eramatena. Barkat, oi, ama, ez da konturatu ere. Hola momentuan, ikaragarrizko justo eman zeintzate, ba. Bueno, bederen bateko gara. Bederen bat? Talde hori nik esautzet. Jesus, amaika obra indituta. Bai. Bueno, aspalditik eklipse, releboa. Hoxe? Guillermo Telek. Guillermo Telek eta bain hau jaketa nagusia. Ara? Milan Kunderaren jaketa nagusia. Bai, oso ondo, aizuta zer da, bau? Hola, komedia eo zer da? Komedia. Bai, parraitekoa? Parra pila eta ugari egiteko. Ara, hoxe berdeu, ba? Amodio saltxak, ezpata burrukak, historio kontaketa ugari kontatzeko moduko. Politi izan behar du. Aizu baina, ez aldau arriskutsua hola ibiltzia. Batzutan bai, baina normalien ez. Izangoa. Kontu zibilie. Ez tonen kudade. Kusi, zu sinistuen duzu, Hoxe, sinistu etera, Nahi gaizki ginela ere, jendea sinistu egiten du.
Bai, Bai. Horren bestainoko. Bai, jendeak adia dioten da eta dena sinisten du. Bueno, ondo egite ba ez du, noski. Aizu, barkatu, zure aurpegia esauna egite zaite. Bueno, nerea eta beste nahi ere, bai. Zera, hau Xabier Ere Agirre. zondo jabetzen. Xabier Agirre. Legorretakoa. Bai. Sagrario, ez zauna, Eske, zia, hor zaula dama pintauta eta, Jesu. Izamen Angel alkain dugu. Angel, bai, ara. Andoain eta Donostiarra. Bai, eta zuz austarra. Ni bai, Patxi Santa Maria naiz. Bai, Patxi. Aizu, eta zei zuzendu du ba? Bueno, zuzenketa Jordi Mesailek egin du. Kanpotarra, guaine. Katalana, guaine. Lastima. Ta, hemen ez altzegoen ba? Badaude, hasi dira, badauti tartean batzuk. Baina kanpoak guntzuek? Gure taldean mendik ez dago, da. Ai, ara, lastima. Eta, espaitik ez alduzu ikusi batzuk, Sagrario? Ez, ara, oindik ez barkatu jazue, baina jun barra dauka, baina... Nola ez tezula ikusi? Oi, ez da izue, hola, gaixi hartu, baina jungo nahiz ikuste. Sagrario, guaintxe emango izut aukera. A ber. Abendun bosten, bai. Azpeitiko topaketatan. Ara, joango naiz ba? Ez aztu, apunta ezazu? Apunta ezazu? Oida, Sagrario, apunta emaizu ba. Kontatu jazue, bazara, anekdotaren bateo. Anekdota, guaintxe, por ejemplo, erzpaten burruketan, askotan, oain ere fallo bat edo beste izan dugu. Eta batean, lehenengo, bigarren aldia, jendean aurren atatzen gala, hil behar detenen enun hil. Ara. Golpea ezpatak... Benetan hil behar aldezu ba? Ez baino teatro inberda, teatro denez. Eta ezpata alde egin, eta ezpatia gelditu. Eta zerengo, eta beha, bihotzekua. Eta antxe ultzan. Improvizatzea. Oixe, eta ondo gaina. Aizu, eta bestela nun egin behar dezu hau? Teatrutan edo frontoietan edo nun? Bai, toki guztietan, bakizu. Aldantokietan, frontoian, teatro estontokian. Frontoietan, zera, oiartzuna dela eta beti... Supermerkatu baten atzeko alde nik ikore. Aldantokita jungo da, Sagrario. Supermerkatu beba? Azpeitia ez aztu, hementxe, A ber, apuntatu aldezu. Ondo artxibatu. Azpeitian, azaroa bostean. Ba, antxi hongo. Abendua izango da. Zer jarria zu hemen? Azaroa. Nere buruko eskorra. Jarri, Sagrario. Abenduan bostean. Ja, personajea hartuta duka. Ze obran eneko tonto da, bueno, nik esate eta. Ala, altzean. Ni baino listo da, benetan esan da. Nire nagusiak esaten badu. Ala, iratita dagoan goian. Bizitan normalien, bai, eneko zehasimerra. Zola obraz kontatzeko igual gauza pixkat generalago. 18. mendean kokatua dago. Milan Kundera esan delen, Txekoslovakoak idatzita. Dideroten novela zahar bat eta oinarrituta. Eta kontatzen du, hori, Jack, tala zerbitzari bat, garaikoa, eta nagusia, nagusia, pixkat gutxitotekoa, neu. Biajea dijoaz, bizitza eta munduaren zehar, eta horrelako batean, Jack, generalki Jack da kontatzen duen historioak, amodizko historioak. Bere nagusiari, eta nagusia Jack ezi ez. Eta gertatzen dira, gertatzen da Zentueneko historia hori, eta Agate, bere Justineko historia. Eta hor, historiak nola eta lotzen dira eta askatzen diren moduan, por ejemplo, duelo bat egiten deu, zebera engainatu nahu nire Agate maitea egin. Eta hil beharra, bakizu garaiko ohitura nola zian. Aizu, poliki izangoa, Bueno, jendeak alazate. Oi, posten naiz, bai? Oi, posten naiz, Ala, bueno, jajuten naizen azpeitia. Aizu, gauza bat eskatuko nizuke. Sarrera kontu hori, Ze nola ikustezu, sarrera pare bat. Beharko, Nik izango dut gero zure alabakin. Zer, roxaritokin. Roxaritokin. Hasi da. Jo, eta gutxia horrekin, Bai. Bai, azken denboraldi honetan, ez dakit zen martxa dukan. Bueno, ba. Nik lana inberra daukatu. Gure baiz, presatu beharka du. Bueno, azpeitira joango naiz, Bale, konforme. Bueno, bale. Oi, errazuste mandiaz beina. Oi, patxi. Bueno, horren arte majo. Ai, ama. Agurre. Azpeitian zaida, egongo beha. Bai. Ara, joango naiz. Agur, Angel Majo. Ui, hau de mutilerra. Adeo. Agur. Ai, haze irukote. Aizu, Rosario. Beko tabernan etzerrentzak iten, Aitu, Rosario. Ama, zehontzaite hor eta pasa guk esandakuan. Ui, bai, beraiek esandakoan. No te fastidia. Hortarako txena hoa, atzat aurrea biltzeko. Ez dakite, Ama bat horrela tratatzea kaso normala izango da, baina nahi etzai bate ondo iruditzen, Nahi olako ikeze. Zea, eskuman da geho besu hartzeko. Nire ikasten nahi naiz,
Eta ojo alpartxenekin, Esan egingo jo gaina. Aizan, Rosario, ire ama onian ona, baino txarrian esten ondo zautzen, Eta argi bili, sasi maestra hori. Ama, pasa! Ama, pasa! Ba, ara, ama pasakoa, pasatzeko gogua sartzen baldin masa jo. Ala, erraitu egin. Amatxo! Pasa! Horren beste mimokei ezintete aman. Ara, pasa ingo naiz, Baina, kasu hauetan egin behar dana eiteko. 2 belarrondoko eman, eta kitxo. Eta lehen bailen jasotzen baldin baitu be. Ara, zuek, egon pixkat. Ikusi eta ikasi. Zorionak, amon! Segi, eseri antxe aulki hortan, piano aurreko alki hortan. Segi. Listo denak? 1, 2, 3. Ram-a-lam, ding-dong, ram-a-lam, ding-ding-dong, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-lam-a ding-dong, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding. Oh, I've got a girl named Ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. Everything to me, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. I never set her free, 'cause she's mine, oh mine. Oh, I've got a girl named Ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. She's everything to me, ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. I never set her free, 'cause she's mine, oh mine. Boom, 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 boom. I love her so, and I'll never let her go. One thing is certain, she's mine, oh mine, she's mine, all of the time. I've got a girl named Ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. She is fine to me, Ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. You won't believe that she's mine, oh mine. Boom, boom, boom. Boom, boom, ram-a-lam, ding-dong, ram-a-lam, ding-ding-dong, boom, boom, boom. I've got a girl named Ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. I'll never let her go, Ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. I love her so, and she's mine, oh mine. Boom, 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 ram-a-lam-a-lam-a-lam-a-ding-dong. Baina, gaur nire urte betetzea daba. Ez da konturatu ere, esango ez despista da, baina ala izan daba. Ala, artixo, gano partez, Baina emozionatuta da nahi nahi. Eta zer daba? Zer da. Jesus, baina. Nik ere badalkat beste erregalotxo bat zuretzat. Ai, ama, baina zergatik indezu hainbeste gastu inaz. Bueno, ez da gasto hondikoa, bera, txiste pare bat kontatuko izkizu. Bain dala gutxi gertatutakoak. Joan da neunian, junitzan dentistaren gana, eta bakizuzun nizte beldurtia naizen dentistarekin.
Eta han, aulkian eserin itzan nian, bazpareja eta eskua jarri nion, nola koskailotan, esan nion, gaur ez diau elkarri minik egingo, Eta jundan hastian, kosme bat izazenan kosme, Ez dit galdetu, ea oteak iten zer dian reenkarnazioak eta noski, bia kosme, zu hilko zeanian, hor lurperatuko zaitu, eta lurra hartatik belarra jariokoa, eta derrepentian belaze hartatik pasako da behi bat, eta belarrua jango, eta bidian jungo da, eta derrepente ingo beia plasta. Eta ni jungo naiz, eta esango dut, ai kosme, iguala. Bueno, eta orain zuetzako benetako erregalua. Hau bai denen partetik, hau bai denen partetik. Zeitezu puruak ikama. Ez dakitara. Gogu eman daizu. Artuta erren. Oia, baina zer da hau? A ber. Justu behar nuen haizu. Ui, haizu kaxeno baino. Ez dakizu ze kamisoi polikia. Jantzi baizea. Probatu. Oia, zer da, derraso? Bai, eta puntilla, nola zan puntilla nungoa zen? Valentziko puntilla, ma. Valentzikoa? Eta behitu nolako, danak, Ze, arki gelditzen zaizuna. Oide, marabila. A ber, bueltak. Oso ondo. Ama, etorri horrein tarta daukauta, tarta. Oia, ma. Kandela piztu behar ditugu. Baina, zenba kandela? Ia. A ber. Bat, bi, irurogeta, irurogeta bost kandela, bueno, irurogeita ituteta. Akaso, esken, claro, gauza bekere azte egitea eta, claro. Baina hauetanak itxaldi berralditut. Itxoin, pixkabat. Aurrena abesti bat eskaini behar dizut. Hoize gaziano okaziano. Ahí va. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita amata senideak zorion txuzera, pozak txoratzen gatoz geuere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen gatoz geuere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Gaur bezalaxe opa dizugu urtetik urtera, osasun onarekin beteaz jarraitzeko aurrera, berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera.
loreak txoratzen gatoz gehu ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Eskerrik asko, majo, holakoik ez nuen espero, gaur behintzat. Ama, orain tarta itzali behar dut, torri. Ai, ama, hauen denak itzali behar ditu, ba. Begiak itxi, eta pentsatu desio bat. Desio bat? Bai. A ber, ba, ez dakit, ba, hauen txeola. Beno, ba, bakit, behira. Ez dezu ezer kontatu behar. Zuk pentsatu bakar. Ai, ama. Bueno, a ber, begiak itxiko ditut. Ai, ama. A ber. Tira, xerpa, moitu zaite, Bueno, asmazan, guain, honez esateun. Bueno, oinarrizko kanpamentura dituet. A ber, kanpamentu, hemen sagrario, oso egoera txarrian. Bai, bidalidea zuen xerpa nahiko xarpatea zaite, dena dela, 2 metro besteik entzaizi falta, hasi eske, aleginduko naiz, baina beldur naiz, pajara sartuko tezaidan. Kambioi korto. Hala, ozen. Kampamentu, hemen zagra. Ja, pajara sartu zait. Hemen txilko naiz. Bai, animo, erraz esatezue. Bai, belarrapatuko jasue urrengoan. Kambioi fuera. Venga, oazen, Dena dela. Onean ere, aiatu da ba, emakume euskalduna, eta denen artean ni izan behar gaina, egokiena. Rata, Gernika. Ez, hori ez, beste... Baina hori ez zaite, baina begira kandela guztia tartaraina neurtutzen ari da. Ala, bentsatua eskartze bestela. Tira, ama, moitu. A ber, okurritu zaite, beste gauzen, Oaine, emakume euskaldun bat imprescindible martera joateko. Ta denen artean ni izan behar gaina egokiena. Sagrario erantzun hemen pasako kontroletik deika. Bueno, ja koetean sartu orduko nazue ja nerviosa jarri, Naskantez. Ze behar dezue? Despegarako motorrak martxan jarri behar dituzuna, ba? Berriz esan beharko jazu, ze dana astu eintzait? Ba, motorrak merotzeko sakatu XKUP2 motoria. Itxon pixka bat, A ber, ze zaiezu? TK2 compact disc, 5-6 ze? Sagrario, mesedez, konzentratu zaitez. XKB2 Jesus, ara, hori ez dut ikusten. Eta despegerako HIJKLM bat. Hombre, hori ja erraxagoa da. Baina nik hemen ez dut zerra aurkitzen, Bueno, ni bazpare hause sakatukoet. Martxan dao, Martxan jarri eta izue. Eta botoi gorri hau zertarako izangoa ba. Ez sagrario hori koetean ez egiteko da. Zer reiteko? Zer esatezue? Hoi ez zailo zer ulertzen, Bueno, nik bazpare sakatu egingoet. Haure zerbaitetarako izangoa eta.
Baina ezke beste gauza bat pentsatu beharra dakan. Sagra, mugitu nadie, Zertan, etxeak hartuko iguzu? Ja, konprenitzez, baina ezke... Pentsatu beste zerbait azkar. A ber, bixi, ezki guentxe. Ai, ama, a ber... Este desiorik eskatuko. Jamafobia. Pentsatuz ni denetik daukat eta ez dute zer gehiagori behar. Loto edo zer bai. Pentsatu ere. Gutxinez saldu zazu azken kandela, ze bestela ez dut tartare jango? Tarta jan, baina dagoeneko argizaia daukat tarta gainetik eta... Eta zer, horrek ez du importantzik. Nik gaineko zea aukenduko jodu eta listo. Bida, gainekoa da justu nahi gehien gusta ez zaidana. Bai, kasualidadia mutil. Gehien gustatzen baldimazak. Toma, Sagra! Eta zuk zerra idea, zuparre, toma! Zikinoi! Bueno, nahiko da, Venga, etorri, Sagra. Etorri, Sagra, zezuetzako gauza bat. Ai, zikinoi, mamatia! Ai, Hau dau. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. A las mujeres bonitas se las cantamos así. Despierta, mi bien, despierta, mira que ya amaneció. Ya los pajaritos cantan, la luna ya se ocultó. Despierta, mi bien, despierta, mira que ya amaneció. Ya los pajaritos cantan, la luna ya se ocultó. Qué linda está la mañana en que vengo a saludarte. Venimos todos contentos, con placer a felicitarte. El día en que tú naciste, nacieron todas las flores. Y en la pila del bautismo cantaron los ruiseñores. Ya viene amaneciendo y a la luna se ocultó.